Lartizabal, 12. Kameratoian arduraduna, ontxe amaitzi ardau kameratoia sari banaketekin, lehenengo emanaldiarekin eta gero sari banaketarekin, aurtengoa zela joan da? Oso ondo, oso pizti eta oso animatu. Egia da 23 aurkeztu ziela berez, edo izena emusa hoiela, eta 18 bukatu daue garaiz euren lana, eta guztira azkenian 69 bat parte hartzaile. Hasiera baten 88 edo ziren, eta 69 parte hartzaile lekudanetakoak. Gehixena Bizkaitxarrak eta Gipuzkoarra die, falta motatzen ditugu iparraldekoak aurten be, urrengo urtean etortzen dien, da esan, kuriosidade moduan, Granadatik eta Castro Urdialesetik be etorri jakula parte hartzaileen bat, bai? Nolabait mugak zabaltzen, ez da? Bai, kameratoia mugadanak gainditzen ditu, antza danez, bai? Eta aurtengo kameratoiak ze baldintza izan ditu edo zelan berri izan daue? Jarri zotzauen oianeko legea deitzen den gai bat, eta pixkate helburua izan da, eurak euren piztia, ez? Eta, piztia, euren irudimena apurba geixa piztia izan da gure helburua, eta euren artean nolabaiteko harreman bat edo bultzatzia, baita euren artean ezagutzia. Eta nahiko ezaugarri jartzen dotzeu, betetzeko ezaugarri batzuk aukeratzeko, eta esan behar da, helburu horrekin, nahiko subjektiboak izan dela, begirada piztia, eta Euskal Herriko basapiztiren batzuk agertu biziela laburrian, eta olakuak jarri ditugu. Ez dakite aukerarik izan duzun ikusteko abanzetxo bat, edo trailetxo bat, edo zatitxoren bat, ze itxura? Itxura oso danetik dau, esan nahi dut estilo aldetik eta oso desberdinak, batzuk humoria landu dauie, beste batzu gaixa batu dauie alde serixuago batetik, tiratu dotza bakoitzak modu desberdinean gaixai, eta nik azpimarratuko nauke hori, berriro be, gai berdinatik abiatuta zelako lan desberdina jaso ditugun. Kepa Errasti, antzerkilaria, aktorea, gidoilaria, eta gaur epaimai lanetan ibiliko zara. Zu gainera badakizu ez, zer den kameratoian parte hartzea? Bai, parte hartutegaz, talde bat geuken gu, lagun talde batek noixiamein parte hartu izan duelako realixetan eta hola, eta gizizan ez da bate papel erresa epaimai moduen egotia, ze badaki zer dan beste aldien egotia eta ez da papelan erresa. Gustoa, egisa esan goguekin, normalien nahi zoten, eskin izan doztai beste batzutan bai, egotia epaimai bezala, baina beti euki izan doz zeo zer eta beti peniaz gatu naiz. Zu zeri erreparatuko diozu? Ez dakit urtien arabera eta lan guztiak ikusita gero baloratzen da apurua serie erreparatu. Nire guztetan jat historixiak berak zeo zer eukitia, ze oso zaila izaten da denbora laburrien, gauza polit bat topau edo historia polit bat edo egoki bat topau eta horri forma emutia. Niri historixiai asko erreparateutzat. Sensazioen arabera, ikuste dutenian hola, ez dakit, transmitik emotzu zeo zer, edo ezberdina edo holako, ez dakit. A ver si sentiki duten. Jon eta Paul, Bizkai aldetik bixope, bioke hartu duzu parte 12. kameratoi honetan, zelako izan da esperientzia? Esperientzia nahiko ona, baina betiko moen ibilea azken momentu arte grabetan, egin nimen daulan, da pizkate hori, topera, azken momen arte daulan. Lehenengo aldixa parte hartu izan duzuena edo aurretik baita? Hau hirugarrena edo, bai. Eta aurtengoan gaia eta ze iruditu zaizue? Horten ni honaz nahiko pozik, emondako gaiza ez dalan, ze nahiko zabala izen da ez da izen hain deikaute azokan inguruko zera guztiai, ez? Zer ikusi guztia eukin bidauela azokarekin, zen apura ezberdin eue, zabala haue gaitze, eta aukera gaitza moten dozenak kanpora behitute, kanpoko parametroek erabiltzeko. Zuek nun grabatu duzu, hemen Durangon bertan edo? Bai, Durango, Izurtza eta inguruotan. Eta nolako izan da parte hartzea? Lehenengo aldia izan da edo aurretik parte hartutakoak zineten? Pasan urtean bai parte hartu gendun eta irabazle izan ginen, eta urtean bai bigarren aldiz. Irabazteko asmotan edo? Ez da egit. Agia esan, ez dugu eserrez, pero a ver, nola ematen den gaur arratzaldea. Ikusiko dugu. Horre, eman dizuetenean ezaugarriak, bete beharreko baldintzak eta ze iruditu zitzaizuen?
Bueno, aurreko urteko baino gai pixkat igual errazagoa edo zabalagoa behintzat bazen. Orduan, bueno, bai, pixkat hobeto ikusi genuen. Bostasun gehiagorekin, baina bueno, hala ere gero ideia ateratzeko tra askorekin ibili ginen, así que... Sabak zerratik? Azteko idea pentsa arte egun bet pasata, da gero egun bet bakarrik dana grabateko eta musiki eta dana hitzeko, así que... Hori da 48 ordu asko ematen daue, baina gero lanean jarrita ez da? Ez, hori. Azken orduek priseka eta luze. Gau pasa, no? Pasa eta guzti ginen, hor, editatzeko eta... Bueno, kameratoiak horrelako ekimenak zergatik dira garrantzitsuak? Bueno, alde batetik jendean sormena bultzatzeko, euskeraz lan egiteko eta bueno, igual asteko gogoa daukon jentiei eta aukera bat emuteko eta pixkat jolasteko eta ondo pasatzeko. Azken finean hortarako da.